Olerki hau ziutateaz liburuan agertzen diren gainerako olerkiak bezala, Eskardinaliren bi olerkiak izanezik, teorena da. Olerki honen bertsio musikatua entzun nahi baduzue, Erruper Ordorikaren Hautsi daan fora diskan aurkituko duzue. Beno lagunak, entzun dezagun olerkia errezitalariaren ahotik eta errezitalariak bere jarduna bukatzean badakizue zer egin behar duzuen. Bideoa gelditu eta ausnarketa egin olerkiaren esan gainean. Ni banoa, aio. Ama, begira egiezu zubilatz horien barandadetako biztan leilunei. Lore grisak bezala ernetzen iriko kandela multikolore dunen pean. Ez dira eguzkia guritu eta erortzera doa zenan polaiak. Ez dira kaineri tanta azken batzuk baizik. Eta uzune periferikoetako oertzak solik dauzkate zain gauaren errenuan. Errepara ezazu, beren begiradetako ibai luzeetan isilik dihoaz preserantz.